Ba, segun depende zein den helmuga. Ba, helmuga baldin bada hori bakea arrotzea, nik uste dut eneko gertu gau dela, baina kao, helmuga baldin bada zartaren berra dizkidetzea nahiko urrun. Osea, prozesu komplikatu bat dalako eta horretarako denbora behar da eta ez bakarrik guk egin beharko dugu, baizik eta gure seme alabek ere egin beharko dute. Osea, prozesu horretan eta portatu beharko dute, orduan dino segun non gauden.